Mediategian zaudeten bitartean, begiraleek iratuko zaituztete egin beharrekoen artean. Agian, lantxo bat ere proposatuko dizuete, talertxo bat garatu. Egin ez ikasi, ikasi zegin. Ekin eta ekin euskaraz eta euskararekin. Ni orain sarera bueltatuko naiz. Badakizue, sarea itxaso zabal baten modukoa dela. Eta itxaso zabal horretan gabitzala, koermini dela portuden bat edo beste izatea. Horretako bat gure webgunea da, askuefundazioa.org. Euskararen etxean dagoen Euskararen Interpretazio Zentroa berrizten ari gara, 2004an sortu zen, 2009an berriztu zen pizkat, baina eduki berriak sartuko ditugu, bideo berri bat, eta hori egiten gabizen bitartean, ba, komiki digitalen lehiaketa bat sortu dugu, ba, ikastetxeekin egiteko. Eta horretan, umeek komiki digital bat garatzeko aukera izango dute. Binaka jarriko dira ordenagailu baten, eta jasoko dute hiru gai ezberdinei buruz egindako komiki digital bat. Baina komikia hutsik egongo da. Gaia zein dan jakingo dute, gaiari buruz informazioa jasoko dute, baina komikian dauden bokadillotxoak hutsik daude. Lan bat proposatu dizue, bete behar duzu amantxe ikusten dugun komiki hori. Zer historia asmatu duzu? Ume bat eta kontzertura bat joan nahi du bere lagun batekin. Mutil bat, oraindik ez dakigu nola ditzen da, joango da lagun batekin kontzertu batera. Bere lagunari Jokin eta berari ez daki. Ez dauka sarrerak eta orduan joan behar du interneten bai. Eta hortik hartzen ditu. Nola uste zuten zela problemarik hartzeko, baina ikusi zuen telebista baietz orduan interneten hartu behar. Gero esaten dio bera mari hartzeko internetetik eta hartzen du eta azkenean joaten da lagunarekin kontzertuan. Kuskusatzen ibili gara eta ikusi gu Kansaspiren kontzertura. Joango direla jarri gozula, zergaiti ba Kansaspi? Asko gustatzen zait. Hiru komiki ezberdin daude, gaiak hiru izango direlako. Orduan komikia bera izango da, baina ikastetxeen maila eta umeen adina kontuan hartuta jorratuko dute gai bat edo beste bat. Edizio honetarako hiru gaiak oso harremanatuta daude ikasleek egiten dituzten jarduerekin. Gaiak dira alde batetik euskararen erabilera interneten eta internetek ematen dizkigun aukerak ere euskara erabiltzeko sarean, beste gai bat da sare sozialetan zaindu beharreko pribatutasuna eta hirugarren gaia batez ere nagusitxoekin lantzen duguna, edukiak partekatzeko moduak eta Creative Commons direlakoen lizentzien inguruko gaia da. Teeth and my breasts, I'm gonna make it happen, she said.
gai bat lantzeko da, ezta? Euskara eta internet eta teknologia berriak eta zuak holakoak erabiltzen oso euskara azteritzen zare sozialetan eta? Ez, gu normalean eskolan bai, baina internetean ba gaztelera zistegu euskara zitze egiten. Normalean ez. Ez. Bueno, gutxi. Oso gutxi. Eskutu entian eta hori Facebookean. Egin a klasean, baina. Pero... Bai, klasean. Ez asko. Ez asko. Bai. Komikia esan bezala utxik dago, baina badituzte irudi guztiak. Orduan, jakinda zein dan landu behar duten gaia, joan behar dira bokadillotxoak betetzen. Komikia Saure argitalatzearekin batera egin dugu, ba, beraiek badaukate nola bait, ba, esperientzia zentzu honetan, marrazkidaria Ale Sorbe izan da, komikiak oso oso politak dira, benetan, eta oso ikusgarriak eta gaztei zuzenduta. Orduan gazteek egin behar dutena da, ba, jakinda zein dan gaia, bokadillotxoak bete, eta saiatu, ba, hori, euskara aldetik zuzena izatea, originala, barregarria. Komikisaleak zarien? Ba, niri gustatzen zaitu marrazkiak egitea eta... Baina, bueno, gaurkoan komikia egiteko zuen. Ja, egingo... Imerda zuena da horrek bukadioak betez. Bai. Ai, borobilak dira, ba, pertsonaia edo itxegiten duena, eta gero, ba, nola fixeatuta dago eda, eda nola beste pertsona bat itxegiten duena, telefono batean edo telebista bat, edo onomatopeia bat. Eta gero, odei bat da, ba, pentsamendu bat. Parte hartzea sustatzeko eta beraiek ere interesa handiagoa ipintzeko, ba, lehiaketatxoa antolatu genuen eta noski sariak egon beharko dira ere, ba, hori gogortzeko. Orduan, pentsatu ditugun sariak ere, beraien jarduerekin harremanatuta daude eta teknologiarekin lotuta. Gehien bat ere interes handiena pizten dutelako gazteengan. Eta sariak dira bai tabletak, mota ezberdinetako tabletak, eta e-book irakurgailuak ere bai badaude sari moduan. Sariak ere tartean daude? Bai, daude uste dut iPad eta mobil batzuk. Negute iPad bat izango dela, e-book, bai, e-book. Beraz, zeo zer berezia pentsatu duzu azkenerako sorpretzaren bat edo jartzea zure komikiak basari horiek irabasteko? Ez dakit, okara indik ez dut pentsatu, baina uste dut baietz jarriko eta ez dakit. Zer pentsatuko duzu, ez da bitxia, zari horiek eskuratzen? Bai. Badakigu ze jarriko dugu irabazteko. Komikietan baloratuko da alde batetik sormena, historioa edo gidoitxo hori sortzeko orduan izan duten sormena eta ideia berriak sartzea eta bestaldetik euskara bera baloratuko da eta ortografia zaintzea, gramatika zaintzea eta guzti hori. Eta sari banaketa abenduan egingo dugu, urte honetan zehar etorri diren ikastetxe guztien partaidetza bilduta eta azken ekarpenak ikusi eta bigarren parteko udaosteko bigarren parteko lanak begiratuta abenduan egingo genuke ebazpena eta saribanak eta jaia ere Gabon inguru horretan egingo genuke.